dugu eta berarentzat txalak Oien Zagarduin.
Aurrera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean. Puntu bati begira galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira, euren bilagoa zenean. Ausardiaren egoak astindu zegan, haizeak lastantzen nau orain, aldetara